Kaixo, gu Jim taldea gea eta gaurkon Tolosaldea aurkeztuko dizuegu. Baina Tolosaldea aurkeztu baino lehenago gu aurkeztuko gea. Ni Danel naiz, 12 urte dauzkat, Tolosarra naiz, lagunekin futbolen jolastea gustatzen zait eta ez zait gustatzen ensalada. Ni Eki naiz, 12 urte ditut eta Tolosarra naiz. Asko gustatzen zait lagunekin futbol jolastea eta nire janari gustokona almeja makarriakin eta sopa goxo bat da. Eta azkenik, ni Julen naiz, 12 urte ditut eta Tolosarra naiz. Pelotan eta dultzaina jotzea gustatzen zait. Eta nire janari gustokena ensalada da, eta zait makarria gustatzen. Zer diogun Tolosaldeari buruz galdera erantzuten, gauza asko pentsatzen ditugu. Adibidez, Tolosaldea nortasun handiko eskualdea dela iruditzen zaigu. Eta tradizioa asko du, adibidez, historiaz betetako herrialdeak, natura ikusgarriak, kultur bizitza polita. Tolosa gune garrantzitsua da, ez bakarrik bere merkataritza historiagatik, bai bere sukaldaritza eta jai giroagatik ere. Janari formatetako bat babarrunak dira, eta Tolosan babarrun festa egiten da. Baina abaltzisketan, beraztegin eta albizturen ere babarrunak ezagunak dira. Ibarrako piparrak ere famatuak dira, baina Tolosako babarrunak famatuagoak dira. Tolosaldea gainera eskualde osoa ezaguna da, bere euskeragatik, musikagatik, trikitixagatik, eremu bote asko daudelako, eta horrek mendi bilaldi zoragarriak egitea errazten dizulako. Eta euskera ohiturak bizirik mantentzen dituzten tokiko jaiengatik. Horietako batzuk, Tolosako inauteriak, San Joanak, San Bartolomeak, eta bar. Beste alde batetik, Tolosaldeak oso kultura aberatsa du, eta kultura hau arnasa hartzea bezain naturala da. Honekin esan nahi dudana kulturarik gabe ezingo ginela bizi, ze gainera hemengo tradizioa ez da iraganeko oroitzapen bat, tradizioak bizirik daude. Txistulariak plazan, dantzariak antzokian, bertsolariak hauan, baina Tolosaldea ez da kulturzar bat soilik. Sormen berriak du orain bere lekua. Adibidez, arte garaikidea, musika esperimentala, ikus-entzunezkoa, kale antzerkiak. Herriko eta herriko kulturetxe eta elkarteak pizten dute bizirik gure kultura. Topikeko txontxongiloak, Tolosako azokak, gazteen ekimenak. Eta azkenik, kultura ez hemen ikusten soilik, sentitu egiten da. Plazan, eskolan, tabernetan edo mendian. Laburtuz, Tolosaldean kulturak bihotz askoren taupadaz egina dagoela. Bueno, eta hau izan da Tolosaldeaz pentsatzen duguna. Eta espero dugu Bideoa asko gustatu izana. Agur!